Iaz udalak zozketara atera zituen Donostiako 3 hondartzetan jartzen diren 1551 toldoak. Jendetza itzelak 5.000 lagunek eman zuten izena, baina askok ez zuten nahi. Lagun eta familia izena jarri zuten bai, ala bai tokatzeko eta nahi zuten inguruan gainera. Gaur udalbatzaretoa ia hutsik 4 lagun. Muchísima menos gente este año. No sé si es que debido a la crisis o lo que sea. Soberan iaz gelditu ziren 226 toldo eguzkitako eta karpen zozketa egiteko 54 eskatzaile. Zurriolan eta Ondarretan, Kontxan bete zen iaz kopurua eta 3 urterako eman zitzaien. Kokagunea ezin da aukeratu. Lehenengo aldiz uda sasoi honetan 172 toldo geldituko dira jaberik gabe eta eguneko alokairuetarako utziko dituzte. Jarri egingo dituzte. Hori bai, Donostiako Ondarretako hondartzan izango dira soberako naiz eta talde ekologistek behin eta berriz eskatu duten kopuru osoa murriztea. Teknikariek 3 arrazoi eman dituzte eskari eskasa azaltzeko. Ondarretako arrespila desatsegina, krisia eta Fidantza bat eskatu dugulako eskaera egiteko. 200 euroko fidantza aurreatu behar zen.